Sustarretatik oinez, Ugao Mirabailez, Udiarragako Ama Birjinaren aterpean. Ugao Mirabailez herriko urigunea ezagutuko dugu ibilbide honetan. Ibilaldi laburrata, kale artekoa gainera, baina Ugao uriaren erdialdea ikusteko guztiz ederra. Tren geltokian hasi, Udiarragako Andramariaren santutegia eta inguruak ikusi, Udiarraga kaletik udaletxeko plazara, Usila zubira gero eta zubi batetik bestera udaletxeko plazan amaituko dugu. Ugao uria da. Gaztelatik Bilborako erregebidean atzeden hartu eta salerostratuak egiteko lekutzat sortua, Villanueva de Mirabailez izenagaz. Lehenago, Ugao esaten jakon lekuan. Gaur egun, izen biak erabilten dira, eta izen ofiziala Ugao Mirabailez da. Bilbo, Bermeo eta Portugaleteko portuetatik salgaiak gaztelara eroateko bide nagusia zan. Hori agirian dago kaleak eratzeko moduan. Herri txikia izan arren, erdigunea edo herri kaskoa dauka, inguruko herrietan ez dagoana. 20. mendean izugarrizko aurrerapenak eraldatu eben herria. Industrializazioak, fabrikak eta poligonoak ekarri ebasan, eta horrek beharginak eta eurentzako etxeak egin beharra. Fabrika zaharra, pradera eta hiladoz dira entzutezuenak. Beste alde batetik, 1983ko uriola ikaragarriak, astinaldi larria emoneltzan herriari. Eta barriro alangorik gerta ez daiten, errekaren bidea aldatu eta zubiak barriztau egin ziran. Trenak zeharkatzen dau herria aldenik alden. Guk, tren geltokian hasiko dugu gure ibilbidea. Etxe baten itxurea dauka. Izan be, bertan bizi ziran geltokiko burua eta bere familia. 20. mendearen hasieran, gure inguruan zabaldu zan neobasko estilokoa da. Hau da, eraikuntza barriak izan arren, hemengo tradizioko estiloari eusten deutzana. 1929an inaugurau eben. Denpora aretan, Orduña eta Bilbo arteko geltoki guztiak estilo berean eraiki ebezan. Geltokiaren azpian, eskerretara, Torre de Ugao kalea daukagu. Gaur egun, trafikorako kalea badabe, hor egon zan Ugaoko torrea. Gaurko lekukoek ondinoko goratzen dabena. Uria sortu aurrekoa zan, eta 1968an bota egin eben. Kaminoaren bestekaldean daukagu gure urrengo geralekua. Udiarragako santutegia, Ugaotarren nortasunagiria. Udiarragako Ama Birjina, Udiarraga auzoan agertue izan, eta horrek eztabaidea eragin eban Ugao eta Seberiokoen artean, bakotsak bere herrira eroan guran. Postura baten bitarte zebatz izan kontua. Herri bakotsak kandela bina isetu eta gehien irauten ebanak beretzako ermitea. Alan lortu ebenantza Ugaotarrek Ama Birjina hori. Herrira eroan eta auzolanean ermitea eregi eben. Ez oraingoa, horren aurretik leku berean egon zana baino. Udiarragako kofradiak herriko familia guztiak batzen zituan. Etxe bakotxetik bat kofradiako kidea zan. Iraileko Ama Birjinaren omenez ospatzen eben urteko bazkaria. Otordu horri Fiesta de la Caldera esaten jakon. Izan be, ermitan bertan, korupean dagoan lapikoan prestetan eben bazkaria. Lapiko horrek Udiarraga de 1848 dauka idatzita. Bazkariaren ohitura hori joandan mendean galdu egin zan, baina barriro be indarrean dago eta jendetza handia batzen da gaur be babaiana egiten ermita horrean. Lehen, santutegiaren ondoan kioskoa egoan. Bertan joten eban herriko bandeak domeka eta jaiegunetan. Oraindik oraintzu,
ugaon askoz etxe gitxiago egoan. Lekukoen esanetan, danazan landa eta solo. Udiarraka inguruan bertan, labrantza ederrak egoten eiziran. Udiarrakak kemoten deutzo izena, herria zeharkatzen dauan kale nagusietako bateri. Hortik joango gara plazaraino, hor batzen dira herriko eraikin nagusienak. Alde batetik udaletxea, arkupe ederragaz. Horman, herriko armarria agerita, lapikota guzti. Bereizgarri hau, lehioetako burdinetan bepadago. Eraikina, 3 zati daukaz, erdian torrea dala. Udaletxearen azpian egoan lehen eskolea. Herrian, umea asko ez egoan ez, danak eskola berera etorten ziran, baina bananduta. Neskak nesketara eta mutilak mutiletara. Alboan dago San Bartolome eleizea. Berau da herriko patroia. Ata guztibe, herritarrentzat Udiarragako santutegia da nagusia. Eleizea lehen uriaren mugetariko bat zan. Gaur ostera, uriaren bihotz-bihotzean dago, etxez eta kale barriz inguratuta. Plazaren beste aldean, aurrez aurre, Jane jauregia dago. Kasala Justizia izenez be ezaguna. Gaur egun, kultur etxe eta herriko historia ezagutzeko zentroa da. Etxe dotorea da. Sarreran, arku bikoitza dauka, eta ganean burdin asko balkoia. Izan be, inguru honetan, burdin mea aberatza egoan, eta burdina lantzeko tradizio handia egonda, burdinolen denporetatik gaur eguneko industria metalurgikora arte. Herriko patroia San Bartolome izan arren, lehenago gorpuzti egunean prozesinoa egiten zanean, kale zati hori lorakaz edertzen zan. Udiarragatik San Bartolomeraino altarak prestetan ebezan, mantelik onenakaz eta kamino guztia lorez beteta. 20. mende erdirarte, Udiarraga kalea zan nagusia, ezekoan besterik, bera usan errege bidea. Alde bietan, etxe txiki zaharrak eukazan, behean kortatxua, beipare bategaz, eta gainean pixua eukiela. Bakotxak bere solo zatitxua be eukiten eban, naizta gero lantegietan beharregin. Plazatik urrurrean topoko dugu 3 txorroko iturria, edo Fuente de los 3 Caños, goikuria edo goikiritik ura hartzen ebana. Ur hori ondo estimadua zan bide luzea egindako zaldi eta zaldunentzat. Agirian dago orain be, 4 aldeetako baten abereek edateko askea, besteetan ostera iturria dago. 1950ean, etxeetan ura ipine arte, egunero uretan iturrira joan beharra egoan. Asan, herriko batzarlekua be, herritarrek ondinoko goratzen dabe Bermeotik arrantzaltzaile bat etortzen zanean, hain jartzen zala bere generoa saltzen. Iturriak ganean arrizko bolea dauka, eta kofradiako baskariak egiten ziran garaitik dator, jaiaren amaieran boleari bueltea emotea. Kalearen amaieran usilara helduko gara, 9 begiko zubia begira daukagula. Trenbidea doa ganetik eta errepidea azpitik, herriko sartu urtena hortik egiten da. Lehenago koeran eginda dago, Arriagaz eta Areagaz bakarrik. Zubi horren ondotik bueltauko gara plazara, erreka ondoko paseo ederretik. Futbol eta futbito zelaiak eta kirol azpiegitura hau guzti hau lehenakoko zubiaren ganean eginda dago. Izan be, 1983ko ur handiek kalte handia egin eben ugaon. Hainbat etxe aurretik eroan, jentea eta ganadua bebai, gertakari lazgarria izan zan benetan. Lekukoek ondo gogoan daukiez orduko bizipenak eta estutasunak. Alkarreri emondako laguntasuna bebai. Arrezkero, errekearen bidea aldatu eta zubia egondako lekua lurpean geratu zan, eta herria asko aldatu da.
erreka inguruetako freskurea eta uraren murmurioa lagundogula joango gara zubi batetik bestera. Heldu gara helmugara. Uga horen bihotza ezagutu dugu. Uritxo honen pitxirik politenak, jaietako irrintziak eta ondamendiak ekarritako negarra. Sustarretaren sartuta, oinez heldu gara gaur eguneko herri ederrera.